Errealitatea eta askoren kezka da herriko aurrek euskera oraindik guztiz garatu gabe dutela gaztelaniara pasatzen direla. Azken urteotan, Zestoako kaletan euskararen erabilera jaitsi egin da eta euskararen kalitatea apaldu. Horregatik, ikasturte honetan, Euskara Foroak hainbat ekintza jarri ditu martxan herriko aurrek eta gaztetxoek euskaraz egiteko aukera gehiago izan ditzaten. Kontaidazu ipuin bat, epelian, eta orain, ikaslekua. Ikaslekuak LH-ko gaztetxoek ikasteko tokia baino gehiago izan nahi du. Toki bat, etxeko lanak lagunekin batera egiteko, etxeko lanak egiteko laguntza aurkitzeko, beste hainbat gauza egiten ikasteko, eta jakina, den-dena euskaraz. Beste ekintzetan bezalaxe, ikaslekuan ere, heldu voluntario batzuk arituko gara gaztetxoekin batera. Dakiguna beraiekin partekatzen, ahaldugun neurrian laguntzen, norberak dakiena konpartitzen. Zestoako aurrek euskararik onena behar eta merezi dutelako. Seme-alaba puntatu nahi baduzu edo voluntario aritzeko interesa baduzu, informazio gehiago aurkituko duzu gure Telegrameko kanalean.